Kaixo, orain batuketa eta kenketarekin jarraitzeko ariketa zailenetako bat egingo dugu. Hutsuneak bete. Izaten da, batuketak edo kenketa ditugu eta emaitza kalkulatu beharrian jakin behar dugu kenkizua, kentzaila edo batugai bat. Orduan, hasiko gea banan-bana. Lehenengoarekin, zerbait gehi 7 berdin -2. Orduan, zuek jakin behar dezute hauek kalkulatzeko, hutsune hauek kalkulatzeko, bete egin behar dela. Edo bi zenbaki hauek kendu edo batu. Orduan, hemen minus ateatzeko, minusa behar du, ze hau positiboa dira. Orduan, zer egin behar dugu, kenketa edo batuketa? Kenketa egiten badugu, atako zaizkigu 5, eta batuketa egiten badugu, 7 gehi 2, 9. Bitako bat aukeratu behar dugu, 5 edo 9. Orduan, hemen jarriko dugu, -5, ala -9. -5ekin, -5 gehi 7, positiboak gehiago daude. Horra, aukeratu behar dugu, -9. -9 gehi 7, -2. Egiten da, kenketa, eta negatiboak gehiago daude ere, negatiboa jartzen da. Lehenengoa egin dugu. Bigarrena, berdin. Jakin behar dugu, egin behar den, batuketa da kenketa. Batuketa egiten badugu, atatko zaigu, 2etan 9, eta kenketa egiten badugu, 5. Leheno bezala da. Orduan, kaso honetan, zer jarri behar dugu? Positiboa atatzen da, eta hemen negatiboa dugu. Orduan, hemen positiboa jarri beharko ditugu. Orduan, hau kentzen ditugu, orduan, aukeratu behar dugu edo 9 edo 5. 5 jartzen badugu, 5 kenpi jartzen badugu, ez da 7. Orduan, 9 jartzen badugu, 9 kenpi 7 da. Hori bai dagoela, ondo. Orduan, bigarrena izango izateke 9. Hurrengoa, hemen parentesia dugu, orduan, egokina da parentesioi ondo eta txukun jartzea. Kein minus denean, zer da? Gehi. Orduan izango litzake berez, hutsunean, gehi 8 berdin 12. Orduan, kaso honetan, egingo duguna izango da, kenketa bat, 12 eta 8 kendu, eta 4 ateatzen da. Eta orduan ondo gelditzen zaigu. Orduan, hemen jarriko dugu, 4. 4 gehi 8, 12 delako. Hurrengoa, hemen egin bat dugu, edo kenketa, edo batuketa. Kenketa egiten bat dugu, 11. Ken 5, 6 da. Eta batuketa egiten bat dugu, 11. Gehi 5, 16. Aukeratu behar dugu, bitakon bat. Hemen dugu minus, eta hemen dugu minus. Orduan, minus hau, zerotik urdutiago dagoenez, eta hau gertuago, egin beharko duguna da, positibo batzuk batu, bestela, atako zaigu, negatibo gehiago. Orduan, aukeratu behar dugu, edo positibo, edo hau. Dugu, minus 11 gehi 6, eta minus 11 gehi 16. Minus 5, noiz ateatzen da? Kaso honetan, atatzen da, negatiboa gehiago daude, eta hemen, atatzen da, positiboa gehiago daudela. Orduan, hau ez da, positiboa atatzen delako. Ata bat zaigu, negatibo. Orduan, jarriko dugu, gehi 6. Hurrengoa, hemen dugu, minus 6, ken zerbait 10. Kenketa egiten badugu 16, eta batuk egiten badugu 16, eta kenketa egiten badugu 4. Bitako bat aukeratu behar da. Eta ata bat zaigu, positibo. Orduan, hemen arazo badugu, zemen ditugu negatiboak. Eta negatiboak jartzen badugu, atako zaigu negatibo. Orduan, hau da ariketa zailago bat. Honek izan nahi du? Honek izan badula positibo. Negatibo eta positibo emateko, ezta? Orduan, positibo noa lortzen da hemen positiboa? Lortzen da hemen minus bat jarrita. Zer jartzen badu, ke minus, atako zen positibo. Orduan, da horrela. Ke minus edo horrela. Ulertzen? Minus bat jarri behar dugu, batuketa egiteko, positibo bihurtzeko, bigarren zenbaki hau. Orduan, minus 6 eta plus 16, atatzen zaigu, 10. Positibo. Eta minus 6 gehi 4, atatzen zaigu, 2 negatibo. Negatiboa gehiago da, positiboa baina hau, positiboa da, eta bai. Orduan, argi dago, goikoa dela, jarri behar dugu parentesia, ez aztu, 2 minus ezin dira segidan jarri, parentesia behar du, eta jartzen dugu, minus 16. Hurrengoa, 8 ken zerbait 10. Orduan, kentzen badut, 10 ken 8 bida, eta 8 gehi 10, hemen 8.
bitakon bada. 8 dize kenduko diogu bi, ala kenduko diogu 18. Ez bat eta ez beste. Horran, nola positibo gehiago den, bihurtu bat ditugu negatiboak. 8 di, ken minus bi, ala 8 ken minus 18. 8 ken minus bi egiten bat dugu, ken minus da positibo. Horregatik, esango dugu, kasu honetan, dela 8 ken minus bi, hau positibo da, 10 ratatzen da, eta egiten baina dugu, ken minus 18, hemen paseite geha, joaten geha, 26. Horra jarriko dugu, parentesiartean, minus bi. Eta azkena, zerbaki bat, ken iru minus bi. Orduan, batutzen badugu, atatzen da 5, kentzen badugu, atatzen da 1. Orduan, 5 ken iru minus bi, ez. 1 ken iru minus bi, hori bai ez da, 1 da positiboa. Orduan, nik bati kentzen badiot iru, atatzen zen minus bi. Eta honekin bukatuko nuke utxuneak bete. Beste bat arte, agur.